Kaixo, gu supertaldea gara. Julen, Daniel, Matxalen, Nagore, Galan eta Naia. Orain ipuinarekin hasiko gara. Aurrera ipuina. Bazen behin zuhaitz triste bat, beti triste zegoen. Ez zuen ostorik eta ez zuten zaintzen. Egun batean mutiko batzuk zuhaitzaren ondotik pasatu ziren, eta baten esan zuen zuhaitz hau oso tristea dago. Eta erantzun zion beste mutikoak. Bai, oso triste dago, baina nola alaituko dugu? Ez zekienak esan zuen. Badakit beste zuhaitz bat landatuko dugu. Bueno, denok ados jarri ziren eta landatzen hasi ziren. Uda heldu zenean zuhaitz tristea oso hosto asko zituen, eta gainera landatutako zuhaitzak sendotzen hasita zegoen. Horrela konturatu ziren zuhaitz tristeak behar zuena laguntasuna zela. Ordutik aurrera zuhaitzak zainduta eta pozik egon ziren. Gustatu al Gureak dira, gure selekzioa garenaren isla da. Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri da bede, gu euskal selekzioen alde. Jokoaren poza. Gustatu al zaizu ipuina orain asmakizunik. Jarraituko dugu. Ahoan euskara, galdutakoan ere, irabazle gara. Gure selekzioa partatzearen leia, euskal selekzioa nortasunaren deia. Gure selekzioa munduari begira, euskal selekzioa gureak dira. Gizakiaren antzekoa den animalia, iletsua, ugaztuna, tximiniak garbitzeko ote antzekoa baitu izena. Gizakiaren antzekoa den animalia, iletsua, ugaztuna, tximiniak garbitzeko ote antzekoa baitu izena. Kirolari kurda, edo zeinek badaki, zergatik itzale. Eskuak zikindu, autoa konpondu, hori egiten badu zelan bide du. Errepikatu egingo dut. Eskuak zikindu, autoa konpondu, hori egiten badu zelan bide du.
asmatu duzue jarraitzeko pixka bat egingo dugu. Txistekin, aurrera txistekin. Gu euskal selekzioen alde. La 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 la. Loro elektrikoa gizon bat txori dendara sartu zen eta loro elebiduna eskatu zuen. Dendariak hanka bakoitzean soka bat bana zuen. Bat eratsi zion ezkerreko sokatik tira eginez, gero euskaraz hitz egingo dizu azaldu zion saltzaileak, eta eskuineko tira eginez, gero gazteleraz aizu, eta bietatik batera tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak, zozoa alakoa, lurrera joango naiz mokoz, aurrera erantzun zion loroak. Dauda atzean 15 urte inozentziaren muga, lau asteko bixarrez. Gizonak bat mendikuarengana joaten da eta esaten dio: mediku jauna, arazo bat daukat, nire puzkarrek ez dute usainik. Hori ez da posible, bota ezazu bat oraintxe bertan. Hori larria da, bakuntza bat behar duzu dio medikua. Ipurdian, ez gizona, sudurrean. Inora gertzen ez bada. Gustatu zaizkizue, orain esaera zahar batzuekin jarraituko dugu. Ea ezagutzen dituzue. Reano Zara ondoan soilik egiten zenidan jaramon, bilatrago atera hartan nonbait ezin lasaiego. Alferrarendako lanik ez, eta astirik ez. Ben aldrebe 15 urte dituen ta beste hainbat interes, orain 16rekin zut. Atza eta zeraban egunez ikusi eta gauez eraman. Nire bihotz barruan egongo zara beti, beti beste inorra gertzen ez bada. Ikusten txalo asko entzun ditugu, eta horrek esan nahi du izugarri gustatu zaizkizuela, eta pozik jarri zaretela. Ba, orain gure irrati saioarekin jarraituz bi olerki esango ditugu.
eta ara edaririk onena iturriko ura. Hemen, hor eta han, ogia, pan, baki eta jan. Isilik ari leunean gainean itxasora doa. Ibai Gardena horrelaxe dator, nire gana, metatzen nauena. Entzuna alzenituen olerki hauek, arrokutsuko mamu. Barkatu, hain gaizki hitz egiteagatik, baina hainbeste ensaiatuz mingaina erabat trabatu zaigu. Baina noski, hau korapiloak ensaiatuz, orain zuei esateko, aurrera ba. Denbora aurrera doa baina ni amore eman du. Hiltzeko zain bizi, irauteko bizi, geralen bizi, bizitzeko bizi. Bixi, alai bizi, ta bizitzen utzi. Zeruri balego, lurra du jabego. Komiko, geldirik hor mutiko. Komiko, ondatuta betiko. Hitzaren giltza, ahoa ireki eta elkarrekin biltza. Hankak zoruan zerua sapai, haizea gidari, egoa jarri nahi nizkieke. Lehenengo irati saioa izateko ez da hain gaizki. Atera ez da. Aurtengo rati saioa amaitu dugu eta agur esateko garaia iritsi da.